kostata, baina botatzera doaz Latierroko zubia. Gau osoan zehar aritu dira langileak azpiegituraren zutabeak kentzen, ondoren gruarekin pieza mugitzeko asmoz. Alabaina, konplikatu egin zaie prozesua. Gruak ezin izan du pisua jasan, eta zubia erortzeko arriskuaren aurrean obra eten dute, berriz ere bi zutabeak soldatzea erabakita. Prebentzio neurri gisa aldameneko etxebizitzako bizilagunak desalojatu dituzte. Tren zerbitzua etenda egonda lanek iraun bitartean, eta horrek jende ilara eragin du goizeko lehenengo ordutan. Autobus zerbitzuan garraiatu dituzte bidaiariak. Teknikariekin bildu ostean, bigarren grua bat eraman dute zubiaren eremura. Gaur gauean gauzatuko dituzte azkenengo lanak, Ander Rainibarro alkateak adierazi duen. Gaueko 4:00 deitu digute, esanez arazo bat zegoela zubiarekin eta garabiarekin, eta horren ondorioz erabaki izan dana da guztia gelditzea, garabia zubia mantentzen dau zutik, eta momentu hontan arrisku bat zegoenez bai garabia, bai zubia jausteko etxe bizitzen gainean, erabaki izan dana da auzokideak zubiko etxe hontara ekartzea. Momentu hontan bi garabi jarriko dituzte zubiaren bi aldeetan zubia mantentzeko, eta horrek egingo dauena da alde batetikan trenbidea berriro ere irekitzea, eta beste aldetikan auzokideak beraien etxera bueltatzea. Kasu hontan, gau honetan, beste garabi handiago bategaz egingo dana da pentsatuta zegoena, eta atzean daukagu zubi hau kenduko dute gau hontan. Gertaerak ikusmira handia sortu du herritarrengan, eta jende andana hurbildu da azpiegitura ikustera.